Abeak barne hartzen dituzte. Jo, harrapatu nau. Osakidetzako sindikatuak herritarrak protestara deitzeko prestatzen ari dira eta osasun alorreko gatazkan beste maila bat igoko lukeen agertoki horretarako bidean mugarri bat jarriko dute ostegun honetan. Deialdi bateratua egin dute SATSE, ELA, LAB, SME, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek Osakidetzako lantoki guztietan eta lehen arretako zentroetan elkartzeko. Haien hitzetan, Eusko Jaurlaritzako osasun saila, osasun sistema desegiten eta lan baldintzak eskasten ari da. Hala iragarri dute, eguberrien ondoren protestak kalera eta herritarrak ere deituko dituztela parte hartzera. Izan ere, Osakidetzaren errealitate gordinaren aurrean negoziatzeko eskatu dute. Adierazi dutenez, mahai sektoriala foro huts bat bihurtu da eta elkarrizketarik ez dagoela ez ezik, Osakidetzako zuzendaritzak jarrera inposatzailea duela ere salatu dute. Arratsaldeon, azken aldiz abenduaren 7an bildu ziren Osakidetzako zuzendaritzarekin Gotzone Sagardui osasun sailburua antzela. Sindikatuen arabera Sagarduik ez zuen erakutsi negoziatzeko borondaterik inposaketaren bidean jarraitzeko asmoa baizik. Gauzak horrela, Osakidetzak bizi duen krisia hizpide Mikel Arruabarrena EAJaren legebiltzarkidea izan dugu gaur gonbidatu nagusi gisa magazinean eta hala iritzi dio gaiari. Naiz eta baliabide kopurua oso altua den, gure aurrekontu osoaren eren bat Osakidetzara bideratzen dugu, naiz eta baliabideak altuak diren, nik uste hor Jaurlaritzak erantzunkizun zuzena dauka eta baliabideak kudeatu egin behar ditu eta antolakuntza bat ezarri egin behar du ildoak, irizpide nagusiak finkatuz. Hortik aurrera, sindikatuek ere bere papela egiten dute eta errespetagarria da, noski. Espainiako Auzitegi Konstituzionalak erabaki bat hartu du, zigor-kodearen erreformaren tramite legegilea geratzea. Senatuak bozkatu egingo du sedizio delitua ezabatzeari eta diru publikoa bidegabe erabiltzearen delitua egokitzeari buruz. PPren helegite bat tarteko, Auzitegi Konstituzionalak atzera bota duen puntua da, auzitegi horretako kideak berritzeko eginkizunaren derrigortasuna esartzeari buruzkoa. Ez du ezer esan ordea, beste neurri horiei buruz. Ostegunean da berriz biltzekoa senatua. Senatuko maila gaur goizean elkartu da eta hango zerbitzu juridikoek azaldu dutenez, helegiterik izan ez duten neurriekin aurrera jarraitzea erabaki dute. Batetik, sedizio delitua ezabatzea, Kataluniako gatazkaren desjudizializazioa bultzatzeko, bestetik diru publikoaren erabilera bidegabearen delitua moldatzea. Delitu horretan zigorrak bereizi nahi dituzte, diru publikoarekin aberastu direnen eta irabazi asmorik gabe jokatu dutenen artean. Auzitegi Konstituzionalak hartutako erabakia baloratzeko agerraldia egin du goizonetan Mertxe Aizpurua EH Bildu Kongresuan duen bozeramaileak. Adierazi duenez, oso larria da Auzitegi Konstituzionalak gehiengo osoz onartutako lege baten bozketa galarazi izana. Estatu honetan ez dela existitzen botereen banaketa, Espainiako demokrazia kalitate eskasekoa dela eta 78ko erregimenaren zutabeak bere horretan jarraitzen dutela. Da garaian, aparatu horiek behingoz garbitzeko eta estatu honek behar duen demokratizazio sakonaren alde pausoak emateko. Ezkerreko gehiengo parlamentarioa errespetarazteko ordua da eta horregatik espero dugu indar demokratiko guztiak prest egotea Kongresuan ordezkatutako gehiengo sozialaren aurkako erasoari irmo erantzuteko. Azken 6 hilekoan 12 bilera egin behar izan dituzte Europako Batasuneko energia ministroek gasari gehienezko prezio bat jarri ahal izateko. Azkenean 180 eurokoa izango da muga hori. Europako batzordeak proposatutako 275 euroen oso azpitik eta haren beste baldintza gogor batzuk leunduta. Hori bai, batzordeak bere esku izango du muga etetea, ikusiko balu hornidura arazoak sortzen ari direla. Errusiak haserre erantzun dio gehienezko prezioari, merkatuko prezioen osaketaren bortxaketa bat dela eta onartezina dela esan du Kremlineko bozeramaileak eta agindu du haren aurkako erantzun bat
prestatuko duela. Azken urteetan Europar Batasuneko gobernuek gehien eztabaidatu dituzten gaietako bat izan da gasaren prezioarena. Arabara Salto Arabako Foru Aldundiak Gasteizen lokal bat erosi du edozein sexu indarkeriaren biktimei 24 orduz gizarte laguntza integrala emateko. Foru Aldundiaren aurreikuspenen arabera 2023an martxan jarriko dute. Mujeres adultas que sean víctimas, recientes o no, de violencia sexual y también a las víctimas indirectas de esta violencia. El objetivo de este centro es la asistencia integral en relación con cualquier forma de violencia sexual según las necesidades y las demandas de las víctimas. Eta kiroletan futboleko emakumezkoen euskal selekzioak Mendizorrotzan hartuko du Txilekoa astearte honetan. Juanjo Agirre euskal selekzioko hautatzailea. Txile talde oso ona da eta partido gogorra, baina Txile jokatu ondo, Copa Amerikan klasifikatu da aurreko urtean, eta ekipo ona. Donostialdeko ESI erakunde sanitario integratuan izandako bi kargugabetzek sortutako krisia normalizazio bidean dago. Gotzone Sagardui Eusko Jaurlaritzako Osasun Sailburuak atzo adierazi zuenez. Eusko Legebiltzarreko Osasun Batzordean agerraldia egin zuen atzo eta abendu hasieran Donostialdeko ESIan sortutako polemika isten saiatu zen, baina kargugabetzen inguruan xehetasun berririk eman gabe. Aurrez esandakoak berretzi baino ez zituen egin. Batetik azpimarratu zuen Osakidetza sare bat dela eta ikuspegi ezberdinak egon daitezken arren uneren batean irizpideak bateratu eta finkatu behar direla eta hor kokatu zituen Donostia Ospitaleko bi zerbitzuburuen kargugabetzeak. Bestetik argitu zuen Donostialdeko ESIko zerbitzuburuek eta Osakidetzako zuzendaritzak egindako bileraren helburua izan dela arazoei eta proposamenei elkarrizketa bidez heltzea. Izan ere, Sagarduiren esanetan Donostia Ospitaleko osasun profesionalak egiten ari diren aldarrikapenak bat datoz Osakidetzak dituen aldarrikapen nagusiekin. Sagarduiren azalpen horiek ez ziren aski izan oposizioko talden iritzi. EH Bilduk, Elkarrekin Podemosek, PP Ciudadanosek eta Voxek sailburuari aurpegiratu zioten argibiderik ez ematea. Harremanak eta kudeaketak normalizatzeko esparru horretan dira Osakidetzako zuzendaritza nagusiak gaur hasten dituen elkarrizketak. Eta baita zerbitzuburuekin, baina baita bertan dauden beste erdi mailako karguekin ezagutu ahal izateko. Eskatzen dutena aldarrikapenak egin dituztena, baina baita ere beste profesionalek eskatzen dutena. Elkarrizketek beraien bidea izango dute eta uste dut beraien bidea egiten ere utzi behar diogula. Adostasunak eta ezberdintasunak izango dira bide horretan, baina normaltasunerako bidea jarrita dagoela pentsatzen dut. Urkullu lehendakariak ere Osakidetzako krisia otan izan zuen atzo ETB bateko eta Euskadi irratiari eskainitako elkarrizketa batean. Aitortu zuen komunikazioa arazoak egon direla barne egituran eta autokritikarako prest agertu zen. Hala ere, ziurtatu zuen ez dutela zerbitzurik lekualdatuko Donostia Ospitaletik, ez da privatizatuko ere eta osasun arreta bermatuta dagoela. Gian autokritikaren batzuk egin beharrekoak dira, batez ere barne komunikazioari begira, bestetik ere pentsatuz zer nolako tentsionamendua dagoen osasun sistemen inguruan Europar Batasunean hain zuzen ere eta Espainiar Estatuan, ze egoeratan bizi dugun lehen arretaren zerbitzua eta profesionalen gabezia, guzti horrek ere giro bat sortzen du eta ez da bakarrika Donostiako zian edo ezian bizi izan duguna edo bizitzen ari garena, baita beste zerbitzu batzuen aldaketaren proposamenaren inguruan ere bizi izan egin dugu. Konstituzionalaren reforma ez, baina gainontzeko neurriak bozkatu egingo dituzte Senatuan. Hala Kongresuko mahaiak erabaki du aurrera jarraitzea zigor kodearen erreformak biltzen zituen beste bi neurriekin, sedizio delitua ezabatzea eta diru publikoa bidegabe erabiltzearen delitua egokitzea. Gauzak horrela,
Presazko adierazpen instituzional batean, Pedro Sánchez Espainiako gobernuko presidenteak esan du, gobernu Espainiarrak men egiten diola auzitegi konstituzionalak astelehen gauean hartutako erabakiari, eta gehitu du Espainiako gobernuak konstituzionalean bertan eta botere judizialaren kontseilu nagusian dauden blokeoen aurkako neurriak abiatuko dituela. El Gobierno, como no puede ser de otra manera, aunque no compartamos la decisión, acatamos la resolución adoptada ayer por la actual mayoría conservadora del Tribunal Constitucional. Y también, conforme a la ley, conforme a la Constitución, el Gobierno adoptará cuantas medidas sean precisas para poner fin al injustificable bloqueo del Poder Judicial y del Tribunal Constitucional, y en consecuencia, para que sea respetada la Constitución y la voluntad popular expresada en las elecciones generales del año 2019. Gaiaren bueltako azkenak ala, Inigo Aduriz kazetariak egin du gurean egoeraren analisia entzun. Koalizio gobernuaren bazkide askok uste dute atzo erabakitakoak ez duela bertan behera utzi behar kasu honetan senatuan tramitazioan dagoen lege hori, beraz desobedientzarantz jotzeko eskatu dute, baino bai Sánchez presidenteak eta baita Kongresuko eta Senatuko presidentek argi utzi dute bere gain hartuko dutela konstituzionalak hartutako erabaki hau, eta ez dutela ezer egingo legez kanpo, edo behintzat konstituzionalak ezarritako irizpide horren aparte, ez? 94 urte zituela, astelehen honetan hilda Jesusa Arostegi Beraza, Josean Lasa zenaren ama. 1983an semea baitu, torturatu eta hil zutenetik gerra zikinaren ikur bizia izan da Arostegi, bai urteroko oroimen ekitaldietan, baita ere Madrilen eginiko epaiketan, eta baita diputatu hautatu zuten. 1986an gertatu zen azken hau, gerra zikinaren errealitatea Madrilen ikusarazteko asmoz, Begoña Galdeano, Xavier Galdeano zenaren alaba, eta Jesusa Arostegi Kongresurako zerrendaren lehenengo bitokietan kokatu zituen herri batasunak, eta biak hautatuak izan ziren. Haren aldeko elizkizunak asteazken honetan egingo dira, Tolosako Santa Maria elizan, arratsaldeko 7:00. Hilden une honetan, batzuk gogora ekarri dutenez, oraindik ez dira Jose Arostegi anaiaren gorpuzkiak aurkitu, 1937 urtean desagerrarazi ondoren. Bestalde, sindikatuak kalera atera dira Donostian sarek deituta U7ko mobilizazioa aurreratuz. Sarerekin batera, ELA, LAB, ESK, Steilas, Hiru eta Eneko ordezkari eta kideak egon dira mobilizazioan. Gaur hemen Donostin sindikatuekin bildu bera, garrantzitsua iruditzen zaigulako, pauso positiboak ematen ari diren honetan ere, oraindik salbuespen legedi hau bertan bera geratzeok, elkarrekin parte hartzea, elkarrekin lan egitea, elkarrekin mobilizazioak antolatzea, eta garrantzitsua iruditzen zitzaigun ere bai, gabonen kontestu hauetan eta urtarrilaren 7-ari begira ere, Donostian mobilizazio hau deitzea, eta, jakin badakigu, oraindik Espainiako kartzeletan 13 preso geratzen dira Euskal Herriratzeko, baina salatu nahi duguna da, gradu profesioen ibilbidean oztopoak aurkitzen ari direla etengabe lege edo legedi arrunt hori praktikan jartzeko, preso asko dira 3. graduan beharko luketenak, eta 3. graduan daudenak ere bai aurrera egiteko oztopoak etengabekoak dira, eta asko 2. gradurako erregresioa eta kartzelara bueltatzeko agindua izan dute, eta beste preso batzuk oraindik horren zail ere badaude, ez? Beraz, egoera horren larritasuna. Dozena bat presondegitan espetxeraturik diren 170 gora euskaldun presoek gutun bana jasoko dute hurrengo egunotan Irlandatik. Ohi bezala lagun irlandarrek bidaliko dizkiete ahalik eta Gabon garaia zoriontsuena opa eginez, eta 2023a emankorra izateko gogoa helaraziz.
Jadeva Karja, Kaisho Lagunak. My name is Pat Sheehan. I'm a Sinn Féin MLA, former political prisoner and hunger striker. Tonight, the Belfast Basque Solidarity Committee are sending off Christmas and New Year solidarity greeting cards to every Basque political prisoner, as they do every year. Currently, there are still 173 Basque political prisoners in prisons in Spain, France and in the Basque Country. While we welcome the winding down of the decades-old, deliberate, inhumane policy of dispersal endured by many prisoners and their families, we are still very concerned at the fact that there are still 173 Basque political prisoners so many years into a peace process. The Spanish authorities are still dragging their feet on many elements of the peace process. They must deliver on the prisoners' issue, and they should do it now. In Ireland, we all know that the Basque political prisoners have spent unprecedented periods of imprisonment throughout Spain and France, and in many cases as far away as North Africa and the Canary Islands. Considerable numbers of them spending more than 30 years in prison. Peace in the Basque Country must mean the release of the Basque political prisoners. Gora, Euskal Presoak, Elkartasuna, Belfastatik. Gai zaldatuta Pepsikoko langileak zuzendaritzak iragarritako kaleratzeak salatzeko protesta dinamika batean murgildu dira ikusi. Estatu mailan 550 langile kaleratuko direla iragarri du Pepsikoko zuzendaritzak eta multinazionalak zehaztu du horietako 37 Araban izango direla. 15 Etxaberri Ibina lantegian eta beste 22 Miñanon. Horrez gain, salmentako sektorean aurreikusitako kaleratzeek Araban zer nolako eragina izango duten ez dute argitu. Enpresako zuzendaritzak planteatutako kaleratze horien guztien aurka gertu dira Arabako plantillaren eta enpresaren gehiengoa. Langileek diotenez, ez dago arrazoirik jendea kaleratzeko. Izan ere azpimarratu dutenez, 2022ko produkzioa historiako altuenetarikoa izan da. Batetik enpresan, Etxabarri Miñan kasu honetan 15 pertsona kaleratu nahi ditu, noiz eta izaten ditugun zifrak, errekor zifrak diren, bai produkzioan eta baita etekinetan ere, ez dela inor sobratzen Pepsin, ez dela inor sobratzen, eta beste nolabaiteko neurriak adostu behar direla kaleratzeak ez direnak, eta azkenik Etxabarri Miñari eragiten dioten edonolako neurriek, Etxabarri Miñan negoziatuak izan behar direla, bertan aukeratuak izan diren lan ordezkariek. Gauzak horrela, asteburu honetan bildu dira Etxabarri Ibinako lantegian, eta antolatu dituzte Gasteizen Andra Maria Azuriaren plazan mobilizazioak kaleratzeak salatzeko. Lanpostuak berma ditzala exigitu diote sindikatuek Siemens Gamesari Iruñean bihar duten plegu mailaren azken bilkura zuzendaritzarekin eta oraindik ez dago akordiorik langileek ez dute kaleratzerik onartuko. Hoy no van a salir del porche. Argi utzi dute Siemens Energy berriz ere honea etortzen denean, ez dutela deskartatzen edo kaleratze gehiago eta gure lan baldintzak ere ukitzea. Orduan, zentzu horretan berriz ere ozen esaten diegu langileak, Siemens Gamesako langileak egonkortasuna eskatzen dugula, etorkizuna eta gure lan baldintzak mantentzeko borrokatuko dugu.
Bestaldetik, Arabako kontratu berrien 81% industria sektorekoak dira. Araba lurralde industriala da eta horrek izugarrizko eragina du bertako ekonomian. Izan ere, Eustaten datuen arabera, barne produktu gordinaren 31,5%koa industrian ekoizten da. Hala ere, enpresen arabera kontratatzeko arazoak dituzte, besteak beste espezializazio eta esperientzia faltagatik. Diario Noticias de Álava egunkariak argitaratutako datuen arabera, Arabako kontratu berrien 81% industria sektorekoak dira. Sektore horrek izugarrizko eragina du bertako ekonomian. Izan ere, lurraldeko barne produktu gordinaren 30% baino gehiago industriatik dator. Euskadiko portzentai handiena da hain zuzen ere. Arabako enpresek lehenesten dute ekoizpen, muntaia eta mantentze saileko langileak kontratatzea. Horien atzetik ingeniaritzako, merkataritzako eta marketingeko langileak lehenesten dituzte. Euskadiko datuek egoera bera islatzen dute. Izan ere, industria sektorea lehenengo 5 familia profesionalen artean kokatzen da. Confebaskek iragarritako datuen arabera. Lehenengoa da mekanika, jarraian enpresen kudeaketa eta administrazioa, elektrizitatea eta elektronika, instalazio eta mantentze lanak, eta azkenik informatika eta komunikazioa. Hala ere, enpresek sektore honetako langileak behar izan arren, hainbat zailtasun dituzte kontratatzeko momentuan. Hori dio Arabako enpresen 84,3%. Diotenez, langile horien artean espezializazio eta esperientzia falta da arazo nagusiena. Gainera, espezializazio eta esperientzia faltaren arazoa Euskadi osoan zabaltzen da. Ez da soilik Arabako enpresen zailtasun bat. EAEko enpresen 60% baino gehiagok baieztatzen du profil egokiena aurkitzea zaila dela arrazoi horrengatik. Eusko Jaurlaritzak hezkuntzarako zenbait dirulaguntza onartu ditu astearte honetan egin duen Gobernu Kontseiluan. Diru gehiena ikastetxe publikoetarako baliabide digitalak eskuratzeko erabiliko dute 54,4 milioi hain zuzen ere. Guretzat oso garrantzitsua den gai bat, Euskal Hezkuntza Sistemaren eraldaketa digitalerako planaren baitan esparru akordio bat egingo dugu ikastetxe publikoen hezkuntza eta kudeaketa beharrak asetzeko ezinbestekoa den material informatikoa hornitzeko, instalatzeko eta konfiguratzeko. Eta horretarako beharrezko elementuak diren irakasleen prestakuntza, ikastetxei aholkularitza ematea teknologia gaietan edo digitalizazio prozesuan laguntzea, baina baita ere ikasgailatan teknologia eta ekipamendu digitalak sartzea ere irakaskuntza, ikaskuntza eta ebaluazio prozesuetan erabilitzaten. Arabara bueltan, Foru Aldundiak sexu indarkeriaren biktimentzako zentroa irekiko du. Arabako Foru Aldundiak Gasteizen lokal bat erosi du edozein sexu indarkeriaren biktimei 24 orduz gizarte laguntza integrala emateko krisi zentroa sortzeko. Kokapena ez dute iragarriko biktimen pribatutasuna zaintzeko eta erasotzaileak ez jakintasunean izateko. Zehaztu dituzten zehetasunen artean, beheko solairu batean egongo da, kanpotik sartzeko sarrera propioa izango du eta erraz iritz daiteke bertaraino garraio publikoan eta inguruetan aparkatzeko aukera izango da. Foru Aldundiaren aurreikuspenen arabera, 2023an martxan jarriko dute baliabide berri hau. Mujeres adultas que sean víctimas, recientes o no, de violencia sexual y también a las víctimas indirectas de esta violencia. El objetivo de este centro es la asistencia integral
en relación con cualquier forma de violencia sexual según las necesidades y las demandas de las víctimas. Ahaldun nagusiak azaldu duenez, krisi zentroak arreta emango die sexu indarkeriaren biktima izan diren emakume helduei. Zentroak eskainiko du informazioa eta telefono bidezko arreta 24 orduz eta egunero, zuzeneko eta zeharkako biktimen krisietan edo larrialdietan esku hartzea, epe ertain eta luzeko esku hartzea baita ere eta prebentzio eta sentsibilizazio jarduerak. Katalingune Nafarroako Berdintasunerako Institutuak ia 38.000 euro gutxiago jaso ditu Nafarroako gobernutik eta hori salatzeko bildu ziren atzo Iruñean. Gaur hemen Nafarroko Trasboi Obimarika kolektiboak eta baita ere Katalingorriko plantilla parlamentuaren ondoan gaude, plegoak dakarren murrizketak eta baldintzak salatzeko, ez? Plegoak ez duelako bermatzen zerbitzuaren jarraikortasuna gaur arte ezagutu den bezala, eta kolektiboak ez da langileak ez gara geldituko, eta gaur hemen gaude kolektiboak eta Katalingorriko bazkideak eta plantillak ez dituelako murrizketarik eta txerapauzurik onartuko. Talde politikoetatik eta gobernuetatik batzuk esaten dute eta pentsatzen dute pleguak ez dakarrela murrizketarik eta txerapauzurik, eta orduan prozesu hortan ere gaude. Politikoei ere ikusteraztea pliegonek dakarren arriskuak, ez? Murrizketarik ez! Ez! Murrizketarik ez! Ez! Murrizketarik ez! Hirugarren bertso txapela nagusia poltsikuratu du Maialen Lujanbiok eta beste behin 2009ko eta 2013ko buruz burukoaren argazkia ikusi da Amets Arzaiusekin aritu baita urten ere. Iñaki Muruak jantzi dio azkenik txapeldunari txapela. 2022ko bertsolari txapelketa nagusiko txapelduna Maialen Lujanbio Zugazpi. Hizkuntzak zuten norantzari, gai gehiago lotu zaio lehengo ardatzari, ta munduak hartu du itxura latzari, aurregiteko beraz laguna altzadi. Bultza hainbat borroka ederren martxari, kontrapixu eginez eskuin balantzari, txapela bete indar mingaina dantzari, borroka irabazteko desesperantzari. Eta kiroletan emakumezkoen euskal selekzioak Mendizorrotzan hartu du Txileko homologoa astearte honetan arratsaldeko 7:00. Emakumezkoen euskal selekzioak astearte honetan Mendizorrotzan hartuko du Txilekoa. Urtebete eta erdi baino gehiago pasa da euskal selekzioak jokatu zuen azken partidatik, 2021ko apiriletik hain zuzen ere. Azkeneko txapelketan Venezuelaren aurka garaipena lortu zuen eta Argentinaren kontra berdin du. Azkenean International Women's Cup txapelketa eskuratu zuen euskal selekzioak. Oraingoan Txile izango du aurkaritza Mendizorrotzako zelaian. Juanjo Arregi hautatzaile berriak dioenez, talde on baten aurka jokatuko dute. Txile talde oso ona da eta partido gogorra, baina Txile jokatu ondo, Copa Amerikan klasifikatua aurreko urtean eta ekipo ona. Presidente bezala beti defendatu dut ofizialtasuna lortzeko zelai askotan jokatu behar dugula aldi berean. Guri gaur orkesten dugun honetan jokatzea dagokigu. Euskal selekzio ofiziala nahi dugu
Eta hori aldarrizkatzeko gure modua izango da partida. Partida honetan estreinatuko da hautatzaile berria. Arregi Urnietan jaio zen eta zenbait euskal talde zuzendu ditu, Reala eta Urnieta besteak beste. Gainera beste mailako euskal selekzioko taldeak ere zuzendu ditu. Partida honetarako 18 jokalari deitu ditu. Realeko 5 jokalarik, Osasunako 4, Atletikeko 3, Alabeseko 2, Eibarreko 2 eta Granadako eta Levanteko futbolari banak osatzen dute deialdia. Eta horrela heldu gara albistegiaren bukaerara, hauek izan dira arratsaldeak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian. Gero arte.